Kaixo, onkixin, magazinera bertze behin hemen gaude gaur azaroaren 18 da, hortzeguna, eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu hemen magazinean, lehenik eta behin Estibaliz Urresolarekin egonen gara, bera zinema zuzendaria da, eta labur metrai bat aterako du hemendik gutxira Cuerdas izenekoa, eta bertan Muskizen gertatutako egoera bat, historia bat kontatzen da, non bertako abesbatzak erabaki beharko duen, abesbatzari jarraipen emateko, finantzak eta lortzeko Muskizeko enpresa kutsakorrenari, nolabait ere arima saltzea eta hortik dirua lortzea, ala ez. Aski film interesgarria, ikusiko duzuenez gainera herri handizetako egoera ukitzen duena, eta beraz, berarekin, Estibalizekin horretaz solasteko aukera izanen dugu, eta bigarren elkarrizketan berriz Peio Iriarte Iruritako alkaterekin, Baztango alkatearekin egonen gara, dakizuenez, Erdizeko auziaren inguruan herri galdeketa bat egin nahi zuten, Baztango 14 zehazki alkatek, eta galdeketa hori ere debekatu egin dute. Horren inguruan solasteko Peio Iriarterekin. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukikin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroaren 18 zen 1876an Espainiako Felipe Bigarrenak oso neurri zorrotzak aldarrikatu zituen Granadan bizi ziren moriskoentzako hizkuntza eta ohitura musulmanak murriztuz. Eta 1879an Suezko kanala ireki zen Mediterraneoa eta itsaso gorriaren artean. 1941an, azaroaren 18an, Bigarren Mundu Gerraren baitan Japonian zegoen Estatu Batuetako kontsulak japoniarrek Pearl Harborreko zituzten planak telegrafiatu zituen, baina ez zioten kasurik egin. Eta 2008ko azaroaren 18an Gasteizko Ferd Rugerberg, Caballito, enpresako langileek bertan bera utzi zuten greba, Euskal Herriko inoizko luzeena, 2 urte eta 14 egun. Gaurko agenda kulturalean ea zer dagoen. Gaur hortzeguna Euskaraldiaren irekiera festa zentral aretoan, arratsaldeko 7etan. Ekitaldi nagusiaz gain, bertan izango dira Olaia Intziarte, Broken Brothers Brass Band eta DJ Remy, sarrera librea da. Eta Aitamari dokumentala Tarrabeako kulturretxean 7etan baitere. Hitzen asperenak liburaren aurkezpena Labagunean 7:30 Josu Jimenez Maiaren eskutik. Bertso saioa antolatu dute Nupeko Euskara taldeko eta Berts Horik Laban, atxaldeko 7:30, eta bertan izango dira Ekain Alegre, Mikel Etxezarreta, Peio Ardaiz eta Ainara Laregi. Eta Sex Berdinak 8etan Gaiarren, Aitziber Garmendia eta Telmo Iruretaren ikuskizuna. Hortziralean, kurio sexatzen 6 eta 12 urte bitarteko haurren guraso eta erreferenteentzako hezkuntzarako tresnak lortzeko formakuntza teoriko-praktikoa, Antxoaingo liburutegian 8etan. Baitere bidea da borroka Beñat eta Unai Gaztelumen diren komikeren aurkezpena Laban atxaldeko 7etan. Dantzabizi eta kantu prest, Biltokiren 20. urteurrenaren eta Iruña taldearen 50. ospakizuna, baita Euskaraldiaren hasieraren ospakizuna, 7:30 aitzinera Txantreako Biltokitik. Eta hortziralarekin akitzeko Sutagar musika taldearen ibilbidea, Sua komikian biltzen da eta Aitor Gorosabel kontzertu akustikoaren bitartez kontatuko da. Arratsaldeko 8etan Binkulo etxean. Eta larunbatean Karrika Dantza Zentral Antzokian goizeko 12 aitzinera Nafarroko dantzarien biltzarrak antolatua. Aurkitu gabeko altxorra Zirika Zirikusen eskutik Atarrabiako etxe bizitzan 7:30. Baitere Lehendakari Gaia antzerki komedia Uharteko kulturretxean 7:30. Horma musika elektronikori buruzko jardunaldien lehen edizioa azaroaren 19:25 eta 26an ospatuko da Baluarten eta Planetarioan. Eta igandean Nauntz gazta egiteko tailerra Laban Ekoia Ondoren eskutik Josean Iturraldek bideratu da. Ameketan izango da. Baitere igandeak Mantapean Laba sarearen zinemazikloaren barruan Oskar Alegria zinemagilea Forever bere film kutxunaz mintzatuko da. Eta ekitzeko, Neomak taldeak kontzertua eskainiko du Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 7:30. Aktualitateari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasen gobernuak uharteren dominari eutsi dio memoriaren lege berria gora bera.
Foru exekutiboa simbologia frankistaren 2017ko behin-behineko errolda baten babesten da, eta ez ditu ez eraikitzailea ez Javier Urmeneta barne hartzen. Elma Saizek ez du argitu zerrenda berrikusiko duten. Diktaduraren biktimek legea betetzeko eskatu dute. Argazkian berriz, espektakulu berritzailea Nafarroko sinfoniak gaur estreinatuko du The Silence of Sound baluarten. Eta berri gehiagotan, kondenen berrikuspenak zalantzan jartzen du baiezkoaren legea, Barainaingo bizilagun bat hil zen, N125A errepidean lan egiten zuela, Nafarroak 2030ean nekazaritzako lurren 125 ekologikoa izatea nahi du, gaur egun azalera 107 iristen da, eta fiskalak eta ligak osasuna kasua erabiltzen dute kirol ustelkerien adibide paradigmatikotzat. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Podemosek epailei aurre egin behar die, haien epaiak onartu beharrean bai, bakarrik da bai, legeare dagokionez. Horren aritik, kondena murrizteko lehen eskaera aurkeztu da Nafarroan. Argazkien berriz, buruzagi politikoen bilera G20an, eta izenburuan etzen Errusiaren erasorik izan Polonian. Lehen ikerketen arabera, bi zibil hil zituen misila Ukrainiako sistema antiaereoaren parte zen. Berri gehiagotan, fiskalak zigor guztiak mantentzea eskatu du osasuna auziagatik. Eta Donesteben langile bat hilda, zapalgailu batek harrapatuta. Gara egunkarian, Poloniako gertakariak Ukrainiako gerraren arriskua erakusten du. Misil batek Polonian jo zuela eta G20ko gailurrean zegoen tentsioa murrizten joan zen, Errusiak eragina zela baztertu ondoren. Argazkien berriz, Willis Drummondeko taldekideak beren azken lana eskuan eta izenburuan Willis Drummondek soinu banda jartzen dio Planeta Kaosari. Berri gehiagotan, Laben txosten baten arabera, populazioaren 43,8% ez du lan duin bat. Baitere langile bat hilda N125A errepideko lanetan harrapatuta, Fatoumata Bintak Basque Culinary World Prize 2022 saria jaso du sukaldaritzaren divulgatzaile gisa egindako lan aitorpen gisa. Bere ustez, janaria aldaketa gidatzeko modu bat da. Eta berri egunkarian, euskararen erabilera asko apaldu da herririk euskaldunenetako etxeetan. Ezagutza 180tik gorakoa den udalerrietan, 30 urtean 181etik 159ra erori da euskara etxeko hizkuntza dutenen zenbatekoa. UEMaren arabera, ezagutzak goranzko joera hartu du berriz. Argazkian Poloniako ibilgailuak eta izenburuan, barealdi urduria Polonian. NATOko kideek uste dute Ukrainaren defentsa misil batek eragin zuela mugako eztanda. Aliantzak Errusiari egotzi dio gertatutakoaren erantzukizuna. Eta berri gehiagotan, Eusko Jaurlaritzak 437 presoren euskal herriratze eskaerak jaso ditu eta atzera bota ditu erdiak. Ahakitzeko Euskal Herria Irratia, ikusi Euskaraldiaren hasierari buruzko saio berezia. Euskaraldiak eta Euskal Herria Irratiak saio berezia prestatu dute Euskaraldiaren hasieraren karietara. Iruñeko Gazteluko plazako Laba elkartetik eginen dute, zuzenean. Bertze berri batean Jorge Txokarro, torturaren sareko kidearen hitzak, tortura auziak izebergaren punta direla ikusiko dugu. Eta azkenik, euskararen ofizialtasuna eskatu du Euskaltzaindiak. Gaurko eta biharko eguraldia, Gaur hortzeguna giroak moteltzera eginen du. Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta euri apur bat egin dezake, baina oro har eguraldi lasaia izango dugu ostarte batzuekin. Arratsaldean haizeak mendebal edo ipar-mendebaldera egingo du, euria denera zabalduko da eta zaparrada mardulak bota ditzake, kantauri isurialdean bereziki. Baliteke gainera ekaitzak jotzea. Horrez gain haizearen aldaketarekin bat, temperaturaren beherakada nabarituko dugu eta arratsaldean nabarmen freskatuko du. Eta hortziralean giro desatsegina izango dugu eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Kantauri isurialdean goizetik egingo du euria, ekialdean bereziki gogotik egingo du eta egunaren bigarren zatian zaparrada mardulagoak bota ditzake eta trumoi ekaitzak izan daitezke.
Gainerakoan zaparradak urriagoak izanen dira, noizean behin eta arratsalde gau partean egingo du euria. Azken orduetan elurkota 1300 metro ingurura jaitsi daiteke. Mendebaldeko haizeak gogor joko du, kostaldean eta mendi inguruetan bereziki eta Ebro ibarrean ziertzoa baita ere zakar ibiliko da. Temperaturak bera eginen du, kostaldean maksimoak ez dituzte 15 graduak gaindituko eta barnealdean 11-12 gradu ingurukoak izanen dira. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Aipatu dugun bezala, hortzegun honetako lehendabiziko elkarrizketa honetan, kultura hartuko dugu, mintzagai, izan ere, Estibaliz Urresola, gure ekoizlea, filmetan aritzen dena zuzendaria, Kuerdas laburmetraiaren egilea, laburmetrai honekin nahi zuzen ere, 28. Forke sarietan lehiatuko da, zehazki abenduaren 17an izanen da, gala, ikusiko dugu hor ze emaitza ateratzen den, eta baita ere aurre selekzionatua izan da Goya sarietarako bere laburmetraionekin errandugun bezala Kuerdas, eta justo honetaz solasteko, Estibalizekin gaude. Atxaldeon, Estibaliz. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, mila esker tartetxo hau hartzeagatik, Estibaliz, pixket begiratzen, ez dut laburmetraia ikusteko aukerarik izan, baina handik hemendik sinopsia ikusten, horrez, aipatzen da herrixka batean, Muskizen, nola hor badagoen, ez, koro bat, eta badute barne eztabaida bat, koroa segitzeko, koralaren espazioa nola baitere, ez, bermatzeko, hor arima saldu beharko dioten enpresa kutsatzaile bati, edo ez, hortik finantzak eta lortzeko, hori da ardatza eta hortik hainbat gai ukitzen dira. Badakit, irakurri dut, Estibaliz, pixket honen ideia sortu zaizkizula jardunaldi ekofeminista batzuetan, Muskizeko mediku bati entzuten. Bueno, zer kontatu zuen mediku honek eta zer inspiratu zizun? Oso jardunaldi hunkigarriak izan ziren niretzako, alde batetik oso indartsua iruditu zitzaidalako bertan ikusi ditako irudi bat eta zen hainbeste emakume gehiengoa 60 urtetik gorakoak mundu mailatik zetozen borroka edo ingurumenaren aldeko eta euren komunidadearen osasuna eta defendatuz borroka ezberdinetan murgilduta zeuden emakumeak ziren, oso emakume indartsuak eta aldarrikatzaileak eta irudi hori, adin horietako hainbeste emakume hor plazan edo eszenatoki horretan ikustea euren komunitateetan erreferente gisa eta oso irudi berria iruditu zitzaidan nolabait, ze zinemagintzan behintzat ez nago oso ohituta emakume nagusiaren errepresentazio hori ikustera, ez? Eta horrek nolabait inspiratu ninduen lehenik eta behin, eta gero Sara Ibañez, Muskizen, edo zonalde horretan ez bakarrik Muskizen, baino mediku izandakoak, aipatzen zuen bertan, errealidade hortan, non izugarrizko petrolio refineria baten aurrez aurrean bizi den herri baten esperientzia kontatzen zuen, eta kontatzen zituen, ze implikazio ezberdinak zeukan, refineria horren aurrean bizitzeak, ez? Bereziki gizarte sarean edo eunan, ez? Noski baietz, osasunari dagokionez, bera medikua izan da, noski ez, baina igual kapa hori zen edo geruza hori zen agerikoena, baina gero hasi zen beste hainbeste implikazioei buruz hitz egiten, adibidez, askotan nola olako
enpresa txar handietan hainbat eta hainbat urte lan egin ostean, zenbait langilek garatzen zituzten gaixotasunak osea, lanari lotutakoak, ez? Pues, edo amiantoarekin kontaktuan egoteagatik, edo maneiatzen zituzten material kutsakurrei dagokionez, hartutako gaixotasunak. Bueno, osea, gaixotasun hauek agertzen zirenean, zein punturaino, zen zaila lortzea lanari, ez, enfermedad profesional edo deitzen dalakoa, tribunaletan eta lortzea errekonozimendu hori edo oso zaila eta bortitza izaten zela ez bakarrik langilearentzat, baizik eta familiarentzat, askotan oso gaixotasun larriak zirelako ere. Eta gero bereziki, oso aspektu zehatza eta konkretua, eta horrek igual inspiratu ninduen laburmetrai formatu batean zerbait horren inguruan kontatzeko, eta zen askotan enpresa hauek oso diru gutxirekin nola gizartea desmobilizatzeko, azkenean hori da ere azken niretzat, ez? Eta beste hainbatentzat. Hau da, patrozinio txiki-txikiekin, elkarte kultural edo kirol elkarteak lagundu nahian, edo behintzat ageriko asmo horrekin, patrozinio txikiekin lortzen zutena zen nolabait herriak ez aurre egitea, ez? Eta mediku hau bereziki bazen mehatzaldea bizirik elkartearen bozeramailea, eta bueno, oso interesgarria iruditu zitzaidan bere hitzaldi osoa, gainera kontutan izan da ni oso gertuko herri batekoa nintzela, baina, bueno, ni Laudiokoa naiz, Muskiz ez dago hain urrun, ordu erdira, eta oso ez ezagun egiten zitzaidan errealitate hori guztia, orduan erabaki nuen berarekin kontaktuan jartzea, eta handik hilabete batzuetara han nengoen hainbat eta hainbat elkarrizketa egiten, eta horrela sortu zen. Aipatzen dituzu, eta mediku honek pentsatzen dut ere hori erratzen zuela, ez dela bakarrik osasunaren, ez? Zera bat, baizik eta jendartea bere horretan ukitzen duen zerbait, ehundura soziala kasu hausten duela, eta kasu honetan pentsatzen dut bertze ardatzetako bat izaten aldela, baita ere ez, landa eremuaren, ez dakit ez, zahartzea, despopulazioa kasu ukitzen alda, ez, zeharkako modu batean, zeren azkenen ikusten dena da, halako enpresa batek ez, bueno, erraten duzun modu honetatik, txak, zatitzen duela pixkat jendartea, ezta? Bai, hori da, ze azkenean oso zatituta dago iritzi orokorra, ez? Edo la opinión general, ez dakit nola, ze nolabait badago diskurso hori non enpresak lan asko eman duela, herritargoari, gainera, bueno, askotan oso soldata honekin, eta bertan lan egiten dutenentzat, ez? Eta, bueno, kapitala ekarri zuela Euskadira, eta orduan badago horren aldeko diskurso oso sendoan, noski, nik Lana. Lana, hori da, ez? Eta gero, pues, bueno, badago beste zati bat, ez? Populazioarena bertakoa, beste iritzi bat daukanak, eta horrek bai oso modu agerian sortu ditu gatazkak, askotan, familia baten baitan, talde baten baitan, ez? Aldekoak, kontrakoak, eta hori oso deigarria eta interesgarria bertan sartzeko iruditu zitzaidan. Eta, bueno, egin izan dituen elkarrizketa guzti horietatik ere, saiatu izan nintzen, baiezkoaren alde leudeken pertsonen argumentuak eta bar, ere jantzten, ez nuen manikeismo batean erori nahi, baizik eta baita ere alde bat eta bestearen arteko eztabaida hori, bueno, izan zedila zerbait non zu ere, zure burua kokatu zenezakeen, eta benetan pentsatu, ostras, eske alde batetik, claro, noski ulertzen dut batzuek esaten dutena, bestalde ere ulertzen dut besteek esaten dutena, eta ze berez ez da errealitate errez bat, osea oso konplejoa da, eta, bueno, hori izan zen saiatu nintzena sortzen, ez? Nolabait bertan bizitzen zuten eztabaida hori, nire lanera eramaten, eta kasu honetan
abesbatza baten baitan, ze modu batean abesbatza bada zenbait ahots ezberdinen bilkuraren irudia, ez? Eta hasiera batean unisonoan edo denak aldi berean eta modu harmoniotsu batean abesten hasten den talde hau nola gutxinaka desintegratzen joaten den eztabaida honen harira. Hain zuzen ere, esti horren inguruan galdetu nahi nizun, zeren oker espanago, Voces de Papel, bertzen laburmetraian ere, erabiltzen zenuen koralaren abesbatzaren figura, eta pentsatzen dut, ez, modu simboliko horretan erabiltzen duzula, ez, errekurso aski estilistiko, sozial ederra delako, hori ez, pixket batasuna irudikatzen duelako, ez, komunitatean, nola dagoen harmonia bat, nola dagoen ez, elkarrentzute bat, eta hori joaten den pixkanaka apurtzen, ez, pixket hortaz erabiltzen duzu rekurso, ez? Ez dakit estetiko hau erra, baina filmografiko hau bintzen. Bai, kasu horretan, Voces de Papel zen luzemetrai bat, eta kasu horretan, ez zen hainbeste sortu nahi dokumentala zen, beraz, ez zen hainbeste nik sortu nahi izan nuen iruditegi bat, baizik eta topatu nuen gertakizun baten gaineko lana izan zen. Eta, kasu horretan, baino badauzka aipatzen dituzun elementu eta kualidade asko, ez? Kasu horretan zen, Eresoinkaren inguruan, Espainiako guda zibila errepublikarrek galdu zutenean, Euskadin erbesteratu asko egon ziren eta Frantziara joan ziren artista asko, ez? Diziplina anitzetako artista asko. Eta kasu horretan, momentu horretan, niri oso visionarioa iruditu zitzaidan autu politiko bat hartu zuen Agirre lehendakariak, eta esan zuen, bere momentuan esan zuen, guda galdu dugu, baina orain datorkigun momentua da borrokan jarraitzekoa, baina kasu honetan artearen bitartez jarraituko dugu borrokan. Osea, artearen aldeko apostu politiko olakorik nik ez nuen ezagutu, gertatu zenik azken 30 urtetan, eta oso deigarria iruditu zitzaidan, ze Eusko Jaurlaritza erbestean zegoen momentu horretan, eta babestu zuen, euskal artearen bizirautea bermatuko lukeen formazio bat. Hasiera batean, koro bat besterik ezen izango, baina gero sartzen joan ziren dantzariak, margolariak, konposatzaileak, ez dakit, 200 artista bildu ziren Saran, eta jaso nituen testigantzetatik, bere momentuan oraindik bizirik zegoen Inazita Olaizola, 91 urte zituenak bere momentuan, bai aipatzen zidan, hor ez zegoela ideologia politikorik, osea, anaitasun eta ahizpatasun sentimendu hori kolektiboarena momentu latz horretan gainean zegoela, edozein ideologia politikoaren gainean, eta hor badago, koroa eta olako arteak bildutako talde eta kolektiboaren baitan sentitu daitekeen, bai, anaitasun, ahizpatasun sentimendu horren aldarrikapena, ez? Ni oso ederra iruditzen zaidana. Bizketez, koro abesbatza hortzen arte elementu hori komunitatearen ere simbolo izan daitekena, simbolo eta errealizazio, ez, faktikoa, eta gero bertzatik, badugu jendarte neoliberal hauetan nola joaten den apurtzen, komunitatea hausten, eta hortzen, ez, elementu ezberdinak, eta zuk esti ere bai, ezakit Agirrere mandamentuari jarraiki edo erabiltzen duzu, bizket artea baitere, ez, gai sozialak ere ukitzeko handik hemendik, kasu honetan, ez dakit, nahi eta nahi gabe edo zure instintoak izan diren, baino iduritzen zait, gai aski universal bat ukitu duzuna, ez? Ez dela muskizenak itzen, baizik eta sentsazioa dut, landa eremuko hainbertze tokitan ukitzen den edo tokatzen den gai bat dela, bueno, orain baitere, berrietan eta lerroburuetan, badakizu Coca-Colak eta hainbertzek marka hondik kopo 27 patrozinatu dutelako, babestu dutelako, eta hor ukitzen dire, halako gaiak, ez, modu zeharkako batean. Esti, ez dakit kasu honetan ere bai laburmetrai hau dokumentaletik baduen, tarteko zerbait den, dokumentala eta fikzioa? Bai,
Hasiera bateko prozesuak, kasi dokumental gintzarekin oso harreman handia izan zuen, ze elkarrizketa pilo bat egin nituen, eta hortik jaso nituen, hainbat eta hainbat ñabardura eta, bueno, konturatu nintzen oso errealitate konplexua zela, eta igual hasiera batean pues, dokumental bat egitea, laburmetraik dokumentala egitea bazirudien ere pues, aukerarik naturalena, horrelako errealitate baten inguruan hitz egiteko zera, baina bai konturatu nintzen hain konplexua zela, ze puntu batean iruditu zitzaidan nik sortzen baldin banituen fikziozko pertsonai batzuk zeintzuk edaten zuten jasotako elkarrizketa guztiet esperientzietatik, ba, albideratuko albideratuko zidala hainbat gai aldi berean jorratzeko, ez? Eta orduan, idatzi nuen fikziozko gidoi bat, baina, klaro, bi aukera neuzkan orduan, eta, hau da, egin fikzio konbentzional baten paradigman, eta, klaro, horrek zeukan arriskuarekin, zezan, pues, errealidadetik gehiegi despegatu nintekela, ez? Eta igual iruditu zezakela nire burutik sortutako istorio bat, eta horrek pena handia ematen zidan, ze hor bazegoen egiozkotasun izugarria, ez? Nik ikusi nuenean. Orduan, hautatu nuen, bere momentuan, erabat, ziurgabetasun handienarekin, ze orain ematen du, pues bueno, ja eginda dago, erreza izan zen, baina bere momentuan asko kostatu zitzaidan autu hau hartzea, baina guztiz zuzena izan zen, eta izan zen bertako jendearekin grabatzea. Naiz eta fikziozko gidoi bat izan, ez? Horretarako ere bai sartu nituen bigarren mailako pertsonai batzuk aktore profesionalak zirenak, baina horrek haiek bai lagundu zidaten baita ere gidoiaren garapena aurrera eramaten, baina abesbatza bera bada bertako emakume naturalekin osatutako fikziozko talde bat. Hori justo galdetu nahi zuen, ez zeren trailerra behitzat ikusten ibili naizenean, gelditu naiz harritu da, benetan diot, bueno, ze egiazkotasunarekin agertzen den, mintzaz justu trailerreko irudiak, osea, sentsazioa da, hor zaudela koralekoak, ez abesbatzakoak ez da behidatzen, eta zuk grabatu duzula hor kamera batekin, ez? Osea, errealismoa, kasu horretan, ez tabaidena eta konbertsazioa iduritu zait, erabateko, eta orden, bueno, pues, pentsatzen dut kasu baduela kombinazio hori ez, pixket profesionalak eta bertakoak, ez dakit nola izan da lan egitea aktorez profesionalekin erran segidoan hartzen dute martxa, edo hasieran blokeatuagoak egoten dire, nola izaten da? Nik uste dut ezberdintasunik handiena izan dela kasunetan denbora kontu bat, ez? Ez profesionalekin lan egiteko, pues, abordaia ezberdina behar du izan, eta orduan askoz denbora gehiago eskatu dit, normalean laburmetrai baten aurre ekoizpena askoz motzago izaten da, ez? Pues, baina kasu honetan, ensaio prozesuak oso luzeak izan ziren, 2 hilabete egon ginen, jota fuegoz, hainbat eta hainbat gauza sortu behar ziren hor. Alde batetik, espazio konfidantza bat sortu behar zen, ez? Esan bezala, abesbatza hau fikziozkoa da, baino 2 egiazko taldek osatzen dute. Alde batetik emakumezkoen Claro. antzerki talde bat, bertakoa, eta gero benetako abesbatza bat. Eta euren artean batzuk ez ziren ezagutzen. Orduan, bueno, sortu behar genuen historiko bat, euren artekoa, ez? Eta adibidez, antzerkikoek ere abestera joan behar zuten astean birritan laburmetraian abesten dituzten abestiak, ez? Pues, lehenengo ahotsan, bigarren ahotsan, hau guztia kudeatu eta antolatu behar zen. Abesbatzakoek jaisten ziren baita ere astean behin ensaioetara, ez beti, osea, ez hasieratik laburmetraiaren gidoiari lotutako ensaioak, baizik eta beste motatako egoerak edo diskusioak sortzen genituen, pues, euren artean ere jolas puntu hau, pues, eta konfidantza izan zezaten bata besteari pues, kontra egiteko, beldurrik gabe, ulertzeko hori, pues, bueno,
bueno, espazio seguro bat zela edozer gauza gertatzeko, eta gero handik kanpora pues, dena berdin. Eta baita ere, bizkanaka ezagutzen joan zitezen ere grabazio baten dispositiboa, eta zenbat pertsona egongo ginen, ze hasieran igual ni bakarrik ezagutzen ninduten, baino gero joaten nintzen gutxinaka ekipoko departamentu guztietako buruak aurkezten, ikusten baita ere nola errodaje batean, bueno, ohitu behar ziren gauzak errepikatzera eta ez freskotasuna galtzera, Claro. edo modulazioak barneratzeko, pues, hau esan baino lasaiago, hau esan baino haserreago ez dakit. Eta hori, 2 hilabetetan zehar, eta gero dantza bat dago laburmetraian, eta hori ere ensaiatu behar zuten. Eta kasu honetan, adibidez, artea, dantza, konkretuki, dantza hori ensaiatzeko momentuan ikuste dut sortu zirela harremanik politenak eta hor, ez dakit, bai uste dut berriz ere artea bilakatu zela, baino kasu honetan dantza, baino baita ere laburmetraiaren prestakuntzaren baitan, noski. Baino jarduera hori, dantza hau ikastearena bilakatu zela modurik zuzenena harremanak sortzeko, hesiak jeisteko, apurtzeko talde bat eta bestearen artekoa, bapatean ja bilakatu ziren denak talde bat, eta oso ederra izan zen prozesua. Nik uste dut, barruan eramaten dudan gauzarik politenetarikoa, eta bai. Ze polita, zeren justo egin duzu, ez? Ezagit, Agirrek erraten zuena edo, ez filmarekin, baizik eta filmaren ekoizpenarekin lortu duzu, ez? Justo hori, komunitatea bera egitea, gu bat sortzea, kasu honetan Muskizen, ez? Hor zegoen herri hori, efektibamente, realki lortu duzu pixket batzea, ez? Beraz, bueno, ja artea bera izan da, egiazki bere helburu betetze hori. Ez dakit esti Muskizen ikusi ahal izan duten laburmetraia? Oraindik ez, baino justo ostiral honetan, azaroak 18an izango dugu emanaldia. Eta denak oso, bueno, gogotsu daude bertan konpartitu ahal izateko, eta aber ze moduz doan. Aber zer moduz, bueno, jakinen da, seguro espektatiba handiz izango dituztela, gogo handiz ere bai, ilusioa, pentsatzen dut. Eta ez dik, galdetu nahi nizun, kasu honetan, bueno, orain, luzemetrai bat akitzen zaude, lehen horretzen zenean kamera kanpotik, justo orain postprodukzioan, eta hilabete batzuk falta direla. Galdetu nahi nizun, laburmetraian eta luzemetraiaren arteko aldeak zein diren, zeren pentsatzen dut ez dela soilik denbora kontu bat, ez? Honeko 30 minuto, honeko ordu terdi, pentsatzen dut egongo dire, ez? Diferentzia kualitatibo gehiago, ez? Pixkatola laburbildu, zein ikusten dituzuzuk, bi generoak probatu dituzula, hola, ezberdintasun nagusiak lan egiteko orduan. Bai, denboratasuna aipatuko nuke, baino ez hainbeste emaitzan, hau da, piezaren metrajean, baizik eta prestakuntzan. Ze suposatzen duen, bueno, luzemetrai bat egiteak azkenean 5 urtetako lana izan da, kasu honetan, baino normalean 3, 5, 7 urteko prozesuak izaten dira. Nik Idoiaren lehenengo bertsioa 2018an idatzi nuen, eta, klaro, ordutik, hasten da prozesu bat, gidoiaren berridazketa noski, baino baita ere, finantziaketa lortzeko, ze luzemetrai bat ekoiztea oso ezberdina da, aurrekontuei dagokionez, eta orduan, lortu behar duzu ekoiztetxe bat, gero hainbat eta hainbat estatu maila, baino baita ere nazioarte mailako laborategietara aurkeztu izan dugu proiektua garatzen jarraitu ahal izateko, hautatu izan gaituzte hainbatetan, eta denbora luzea izan da, bereziki lehen proiektu bat denean, hor berme guztiak eman behar dituzu, eta horretarako pasa behar zara prozesu luze askoen bitartean, ez? Eta
eta gero, pues, bueno, kapitala lortu, eta Ez hori dakit baita justo ere. horretan esti tokatu zaizun pelikulan agertzen den, hau da, pixket saldu behar izaten da ere, arima nahi ez den norbaiti. Ba, bueno, gure kasuan egia da, fondo publikoetara jo dugula nagusiki, eta zentzu horretan nik uste dut, bueno, ondo dagoela ere instituzio publikoek behar dute izan ere ardura bat babesteko aniztasuna, ez? Kontakizunen aniztasuna eta kontatzen diren pelikulen aniztasunean, ez? Ze bestela eroriko ginateke mm, kultur produktuen konsumo mainstream eta estandarizatuetan. Eh, instituzio publikoek ez balute egingo lako kontentzio barrera bezala, berehala uholdezkatuko gintuzten Netflix eta HBO eta olako plataformek ekoizten dituzten produktuetaz. Eta orduan, bueno, nik uste dut pelikulak ere badaukala komponente sozial importante bat, eta olako istorioak babesteko, babestea eskertzen diet nik ere instituzioei, ez bakarrik nireari dagokionez, baizik eta beste ahots batzuk periferian edo eta kontakizunak niregana heldu ahal izateko, ez? Ez dakit esti gauza praktikoagoak, noiz ikusten halko dugun zure laburmetraia hau? Printzipioz hori datorren urtean. Oraindik ez dakigu, ze gero badago ja kontu bat nire eskutatik ateratzen dana, eta da banatzaileek ze lortzen duten, nola edo geroz eta pelikula gehiago daude ere, eta geroz eta leku gutxiago pelikula guztientzat, orduan ikusiko da, baino nik esango nuke uda partean edo estreinatzeko asmoa uda giroko pelikula bat da ere, orduan, bueno, zentzuzkoena izango litzateke hor estreinatzea, baino goazen ikustera. Ez dakit holako laburmetraiek orain pixket merkatu gehiago duten streaming plataformei esker? Laburmetraiek, dinozu? Bai, erran nahi dut, akaso hor ikusten direlako gehiago genero honetako pelikulak ez, pues motzagoak, bueno, segurazki normalki serieak izaten dire, baina, bueno, ez dakit erreisten duen streaming plataformak izatea, genero hau, ez, laburmetraien generoa, bueno, zabaltzeko. Bai, segurazki, bai, osea, plataformen etorrearekin ikuste dut sortu dela produktuak edo edukia ekoizteko vorazitate bat, ez dakit nola esan, baino eduki asko behar den, ez? Eta denbora guztian, eta segurazki... Gehiegizkoa, esti? Igual bai. Egia da alde batetik nik hor badaukadala ere kritikostasun puntu bat, ze egia da alde batetik berriz ere nire laburmetraian agertu daiteken eztabaidaren antzeko zerbait, ez? Lan asko dago orain momentuan, oso zaila izaten da taldeak osatzea, jende guztia lanean dagoelako denbora guztian, eta holakorik ez dugu bizi izan, esango nuke nik ez Euskal Herrian, ez estatu mailan be. Baina gero nik uste dut ere horrek nolabait, bueno, ez dakite, geroz eta arintasun gehiagorekin ikusten ditugu, bani joan esatera kontsumitzen ditugula kultura edo produktuak, eta akaso igual hori gertatzen ari da, konsumo bezala bilakatzen ari dela, pues bueno, ikusentzuneko ekoizpenak, baino edo zer, ez? Oso... Pixket artetik entretenimendura igual gehiegi hurbiltzen, ez da? Bai, eta hausnarketarako parada gutxiagorekin, edo kritikorako abagune gutxiagorekin, bai, ez dakit, posible da. Bueno, honen ez dakit behintzat antidoto moduko bat edo kontrakontsumo aukera bat izanen dugu, kuerdaz laburmetraio honekin, erran dugun bezala, 28. Forke sarietan lehiatuko dena, aurre selekzioan, Goya sarietarko, baita ere, Sirimiri Films, zehazki, ez diren ekoiztetxea dena,
Gariza Films eta Katz Estudioen arteko ekoizpena dena. Erran dugun bezala, seguraski 2023an ikusten alko duguna pantailetan, akaso udatik aitzin ikusiko da. Nik pentsatzen dut, ziur nago herri handietan, ikusiko den filma dela, zeren praktikamente herri guztietan gertatzen den arazo sozial bat da, eta hortik badu sentsazio ukitu duzula, ez? Fibra bat, gainera ukitua etzagoena, ez? Arazo sozial delikatu bat, zuk estiarran duzun bezala, familia handiz eta komunitate handiz, herri txiki handiz ere, zatitzen dituena, eta beraz, kontu gordina, eta gainera seguro naiz, delikadeza handitzekin, artearen bitartez eta komunitatearen bitartez, ukitua. Beraz, gogotxuk galditzen gara, pelikula hau ikusteko, laburmetraia hau, eta hortzen utziko dugu, ez dakit zerbait utzi dugun garrantzitsua errangabe, esti? Ez, dena ondo, lo único hori, datorren urtean estreinatuko dena dala nire luzemetraia, 20.000 especies de abejas, eta orain laburmetraiak, hori da kontua, laburmetraiek ez daukatela zinematan eta estreinaldi bezala ez dauzkatela inbeste aukera, orduan horregatik zinemaldien edo jaialdien pantaila da laburmetraiek daukaten erakusleiorik garrantzitsuena, ez dakit beraz kuerdasek laburmetraiak izango duen estreinaldi asko, baino egia da Iruñan izango dugula azaroaren 26an emanaldi bat. Beraz, hor gonbidatuta zaudete. Azaroaren 26an. Azaroaren 26an, bai. Azaroaren 26ko itzordu horrekin gelditzen gara, Iruñan, kuerdas laburmetraia eta gero Estibalizen luzemetraiaren zat, beharko da pixker gehiago itxaron. Okerrezpanago ez dugu izenburu erran, 20.000 especies de abejas, eta hor baita ere bertzegai ukituko direnak, beti ere ukitu sozial eta hoiekin, pentsatzen dut artea ere ukituko duzula esti, beti ere zure marka dela casa moduko bat delako. Ohartarazten didazu horretaz, ez nuen asoziazio hori egin nire lanen artean, baino bai, arrazoia daukazu artea ere badauka pelikulan artea. Segurazki ere entzun dizun noiz bai, txikitatik duzun bokazio bat dela hori, ipuñena, artearena, marrazterena, beraz, pixket, segurazki handik etorriko den zerbait izanen da. Hemen utziko dugu, Estibaliz, mila esker tartetxo honengatik, eta, animo handiz, ea ze ibilbide duen, ni behintzat, gogotsu gelditzen naiz pelikula ikusteko. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Eta ikus ditzagun Iruñeko udaleko azken berri batzuk. Milagros auzoko Manuel de Falla kalearen inguruko zoldadura amaitzen da, eta lanak 2023aren hasieran amaituko dira guztiz. Udalak 3,7 milioi inbertitu ditu berrurbanizazio obra horietan, eta lore zaintza eta altzari lanak egiteko daude oraindik. Horretaz gain Iruñeko udalak 208 bideonotizia ekoitzi ditu herritarrekin komunikatzeko eta erakundearen gaurkotasuna dokumentatzeko. Tokiko gobernu batzarrak 2023ko azarora arte luzatu du hori posible egiten duen kontratua. Baita ere, udalak Iruñan aurten garatu diren 10 proiektu eta ekimen kultural eta artistiko diruz lagunduko ditu. Kultura, arte eta sormen industrientzako laguntzen deialdiak 60.000 euro banatu ditu. Itzeneko batean Peio Iriarte Iruritako alkaterekin, Baztango Irurita herriko alkaterekin egon ginen, zehazki herri galdeketak bat egin behar zutelako, herri guztietan, zehazki 14 herrietan Baztanen erdizen, Magnesitas enpresak egin nahi duen Arrobiaren inguruan, eta herri galdeketa bat, kontu kontsultibo bat egin nahi zuten kasu horretan, eta orain berriki jakin dugu, astelenean, okerrez banago, edo ganden asteburuan jakin zuten, herri galdeketa hori ere debekatu egin dutela Espainiako gobernutik,
zehazkiago Espainiako gobernuak Nafarroan den delegaritzak eman du berria, eta hor iritsi zitzaien notifikazioa Guardia Zibilak emana, galdeketa hori egin ezin zela. Peio Iriarte, atxaldeon. Bai, atxaldeon. Aitzineko galdeketa bat egon zen, galdeketa saiakera bat, eta kasu horretan batzar erekiak deitua zuen, eta kasu honetan berriz herritarrek. Zein zen ezberdintasuna mekanismoari dagokionez saiakera honetan? Bueno, printzipioz, lehendabiziko herri galdeketa egiteko, bai Nafarroako gobernuari eta baita ere Espainiako estatuari eskatu zitzaion. Nafarroko gobernuak baditu lege batzuk, non eta estatuarekin batera bideratzen aldiren herri galdeketa hauek, baina berriz erantzuna ezezkoa izan zen. Zakigu zehazki, bai badakigu, baina ez gaude ados, hor ezerran bere nahitzakerekin. Eta orduan, jakinda, baztanen ditugula gure ordenantzak eta ordenantzetan, 18. artikuluan, alkate hoi herri galdeketak egiteko eskubidea ematen digu. Eta orduan, artikulu hori hartuta, baztango ordenantzatik, hortik bideratu genuen herri galdeketa. Alkate bakotxa bere herrian. Baina, ez da posible, ez zigute guzten, igual posible izanen zen, ez da baidatzea eta ertea nola ordenantzak guzten duten olako galdeketa bat egitea, baina kasu honetan hartuko ginen lehenbizko gauza epaite egitera. Eta gero hor ere suposatzen du kostu ekonomiko bat. Gainera, guk jarraitzekotan, hau da, herri galdeketak gure herrietan egitekotan, mehatxuak nahiko gogorrak ziren. Zigorrak eta baita ere kontu penalak eta bar. Orduan, asmentan, zen frustrazioa, baina frustrazio hori ere haserrean bihurtu zen. Helburua, Peio, oroitarazi dezagun, etzen galdeketa lotesle bat egitea, baizik eta kontsultiboa. Bai, azken finean da, baztandaron iritzia jasotzea. Edozein batzarretan bezala. Baina dirudienez, ez dute ez da hori nahi ere, eta orduan, nahiko harritutak ditu ginen, horren bezala, harritutak, frustatuak, eta gero baita ere haserrek ditu ginen, jakinda, eta edozein batzarretan galdetzen den gauz bat, hau da, orain artio gainera batzarretan, bai galdetu da, adibidez, arroztegiako gaia, baita ere erdizeko gaia, behin baino gehiago, ez dugu inoiz jaso olako debekurik, eta orain batean debekatu digute. Zein eman duten arrazoia debekurako? Beraiek hartzen dutena da, ez dela erdizeko gaia, ez da gai lokala, ez da herriko kontu bat, beraieko jarran dute, zertaz hemen berriz, batez ere hemen Iruritan, jakinda zenbat nekazarita baituzten beren hazienda daukate hor erdizen, nola erdiz baitare da, baztango bazkaleku importantena, garrantzi gehien daukanak, beraiek ez dute, ez dela gai lokal bat, eta gainera gai industrial bat denez, ez daukagu eskubiderik guk gure iritzia emateko. Eta nik galdezka ibili naiz, inguruko jendeari, eta harrituta zeuden, edo Iruñeko jendeari galdetzen zuenean, harrituta zeuden, ezin dela iritzia ere konsultatu. Hori pixket, ez dakit, zuek nola gelditu zarete honekin, pixket, harrituta, inpaktatuta honekin? Egirran, ez dakit, baina da nahiko gai fuertia da, ez da, azkenian, ezin dugu egin herri galdeketa bat, Nafarroko gobernuaren legeak jarraituz, ados ongi da. Baina betidanik eskubidea izan dugu, batzarretan, olako gaiak sartzeko, bozkatzeko, iritziak jasotzeko, eta orain dirudinez, gure ordenantzak ez dutela balio, zertaz dirudinez, ez da hoi ere, daukagu debekatuta. Eta ez debekatuta bakarrik, baizik eta gainera guk batzar baten adibidez jarraitzen badugu herritarren iritzia ez bozkatzea, baizik eta iritzia jasotzea eta
bueno, beraiek ulertzen dute, azken finean, hori izanen zela olako lege fraude bat, olako gauz bat, eta berriz ere, mehatxu berberak, arrisku berberak, ondorio berberak. Peio, nik ongi ulertzeko zuen abokatuek erraten dute konsulta hau egitea, hau debekatzea barkatu, legearen kontrakoa dela, edo nolabait ere badago hor margen bat legearen interpretazioan, eta beraz bihurtzen da gehiago auzi politiko bat. Erran nahi dut, zuen iritziz, haiek egin duten debeku hau legearen kontrakoa da? Nik egirran lege mundu hau ez dut ongi ezagutzen, baina, bueno, abokatuak eta gaia ikusi dute, bai erran dute, pues, bueno, bai egia da, Nafarroko legeak egonen ziren nolabait ere, bai, baztango batzar edo baztango ordenantzen gainetik egonen zen, baina berez, bueno, ordenantzak argi eta garbi uzten dute, guk badugu eskubide hori, eta orduan, pues, egirran gai hau, naskila ez dauka ja, erdiz ja kasi gelditu da bigarren plano batean. Hau, lehenbiziko planoa da, nola eta zaunde hau ja bihurtu dela gai politiko bat, eta nola batzuk erabaki dute ez dela egina, eta listo, eta orduan, pues, karo, gu bere sentitzen gara, pixka bat, pues, ez dakit, zakin nola erran, baina zakit segitza erabili, baina, bueno, egitzen gara, pues, hoxe, ez, los últimos monos, erran dezakegu. Azkenean, pues, bueno, claro, hortaz, zertako baitugu ordenantzak, zertako antolatzen ditugu batzarrak, zertako gaude gure herrietan gauzak egiten eta, betire horti goiti saiatzen bagara zerbait egiten, bat-batean debekatzen digute. Orden, pues, bai, nik uste bai badagola, hau nire iritzi personala da, baina nik uste bai badagola hemen kontu politiko bat, eta ja, iaia, pues, ja, kasi, pues, dizeko arrobiarena, eske azkenean gaia hori zen, pues, bueno, enpresa bati eman diote baztango herri lur batzuk, eta guk bakarrik eritzia eman nahi genuen. Alde edo kontra. Baina dirudinez ezin dugu. Peio, zure iritzi personalean, erraten duzu hau bihurtu dela zera politiko bat, horrek erran nahi du, nolabait ere, ari dela, ez, pixket legea edo erabiltzen, zentzu batean, ez bere legalitate ertxean, baizik eta alde batera edo bertzera laguntzeko, favorezitzeko. Ez dakit, ez, aipatu duzu, lehenagotik ere egin direla herri kontsultak, kasu honetan debekuarekin datozte, behin eta berri, ez dakit, zer gertatzen da, zer dago honen atzean, zergatik inposiziorako grin hau? Egiarran, ez dakit. Ez dakit. Bai, suposatzen dut, bai, izanen dela, pues igual, magna enpresari babes bat ematea, edo bezaletik ja, zuzenean, bueno, pues azkenean zepastu zen baita ere, ez, lehi mordazarekin, ez, azkenean zertarako zen, batez ere, herria xiltzeko. Nik uste gai hau, pues, hortik daiela. Kasu honetan, Peio, ez dizut galdetu, konsultarekin aurrera aitzinera segitzeak ze ondorio ekartzen zizuen zuei alkatei? Lehenbizko gauza epaitegitera jotea. Eta orduan, bueno, hor epaileak errango zuen, aintzinez bota edo ez, eta, bueno, alare, jazta, ja, epailaren aintzinean joatea, ja, horrek ja, gasto ekonomiko bat suposatzen du. Abokatuak, eta bar. Eta, karo, orduan hori, nor batu behar du. Zertaz, karo, nik ezin dut ere, herriko dirua hartu, eta, karo, ez zire gauz merkeak ere. Orduan, hori ja, hasteko. Eta gero ja, rekerimentuan, argi eta garbi uzten zuen, bueno, ondorioak egonen zirela. Ondorio administratiboak eta ondorio penalak. Orduan, pues, bueno, pues, izan daiteke, adibidez, inhabilitazioa, multa, bueno, ez dakigu, zertaz azken finean, guk ere ez du ahalmenik ere rekerimite hau errekuritzeko. Erran bezala,
olako errekirimento bat errekurritzeko, azken finean dirua behar da. Pello, zure uste pertsonalean, ez da kasualitatea, nola baitera landa eremua izatea, eta kasu ere Nafarroaren barnean pixket eremu euskaldunagoa edo izatea? Baliteke, egierran. Baliteke, bai. Azken finean, ulertzen dugu, Esteribarren, oraintxe bertan, daukate olako nolabait ere magnaren beharra, oraintxe bertan, edo behin gutxienez beraiek argi eta garbi hola ikusten dute, daukate magnaren beharra. Baztanen berriz, ez hainbertze, bai, naski badaude, baztango langile batzuk, magna lan egiten dutenak, baina, kontutan izan behar dugu baita ere, bertako nekazariak, hor azinda daukatenak, eta azkenean ez da nekazaria bakarri. Azkenean baita ere da tokiko ekonomia, zertaz ez da bakarrik azienda, baizik eta gero da baita ere dena, ez? Lotzen aldugu, lehendabiziko sektorearekin, baztanen lotzen aldugu bai ostalaritzarekin, bai lotzen aldugu turismoarekin, eta dena. Eta batean, kentzen digute ardaz potente bat, dela, bazkaleku bat. Naturgunea, gainera naturgune babestua dena, baino, azken finean ere, hortik ere bada jendea bizi dena. Orduan, lotura, hau Euskal eremuan gaudelakotz, Elanda eremuan gaudelakotz, baliteke, baietz, azken finean ikusten dugu baita ere, nola gobernu ezberdinak, bai erabiltzen dituzte olako eslogan arraspoitak ez, beti ere, ez dakite, hemen, jasangarritasuna bizien da. Bai, barkatu zitzen orain hitz ateratzen. Erabiltzen dituzte olako hitz politak, baina, argita garbi dago, beren apostua beste dela, beste apostua da, eta orduan berak ere, ez dakit ez, azken finean dirudienez, eta naski lehen algenera ipatu benez, dirudienez, negozio bat rentable izateko, proiektuak ikaragarrizko proiektuak izan behar direla. Nekazaritzan, makrogranjak. Turismoan, etxepide bat egitea, eta kasu honetan, gauz bera. Industrian, kriston arrobiak eta kriston lantegiak. Ezakin non dagoen zuk lehen zuzendu diazun hitz hori ez, jasangarria da, ez dut uste. Baina, dirudinez, hori da gobernuen apostuak. Batzuek erraten dute, azkenean, ez, modelo industrial horrek behar dituela espazio berriak, eta landa eremua dela, nolabait ere bere eremu berriak kolonizatzeko behar duen eremu berria, eta handik etortzen direla, adibidez, baztanen izan ditugun arazoiek, aruztegiarekin, makro arrobi honekin, ez, makroproiektu guzti hauekin azkenean, nolabait ere modelo horrek behar ditulako eremu berriak esplotaziorako. Hori da, behintzat batzuk mai gainean jarri duten iritzia. Kasu honetan, Pello gainera, guzti honetan, Isabel Olaberen izena agertu da, berak upeneko parlamentari honek, legebiltzarkide honek, izan dulako zerbait ikusteko honetan, ezta? Hau da, uste dut, okerrezpanago, atera zuela, parlamentuan eskatu zuela, honen inguruko kontsulta bat, edo, saiatu zuela kontua honekin mugitzen, ezta? Zen izan da Isabelen papera debeku honetan, nola baitere? Bai, egierran, batzuk lotu genuen, kasualitate gehiagik ikusi genuen ez, goizian sartu zuen galdera, eta atxaldean berriz, Guardia Zibilak hasi ziren guri deika, alkateui deika. Ikusi genuen neko kasualidadia, eta, igual ez dauka holako lotura inzuzena, edo ez da izan Isabelek hau debeku hau bultzatu duena ez, ezin dugu hori erran. Baina, egia da, azkenean, azken batzar nagusietan, berak beti egon da herri galdeketen aurka, eta gainera aurreko bi saiakeretan ere, berak ere sartu zituen galderak, eta beti ere, beti gainera zalantzan jartzen, bai kasu honetan gainera, zalantzan jartzen
alkate hoi eta Baztango ordenantza. Hortaz, pues, bueno, nahiko larri ikusi genuen. Orain, berak usten duela nolabait ere guk berari nolabait ere zakit, zuzenian akusatu dugula edo zuzenian seinalatu dugula edola, zaizu, baina eske berak ere egon da herri galdeketan aurka eta azken finean, pues bueno, izatekotan guk egin duguna izan da kritika politiko bat eta eske dirudienez, eske beraiek bai parlamentariak zinegotzeketa bai egiten dute, baina eske dirudienez alkateok ere ez da hori ere ezin dugu egin. Eske zugo eskubideek ere gure burua defendatzeko, bueno, berak mehatxatua sentitzen dela. Bueno, barkatu, baina eske mehatxoak guk jaso ditugu. Kasu honetan, Peiozu, Iruritako alkatea zara, ez zara zinegotzia, hala ere, kasu honetan, Geroa Baiek pentsatu dute EH Bildu herri galdeketaren alde zegoela eta hausalatu duela, bertzalderdeak ere, Geroa Baiek posizionamendu bat izan du, zerbait errandu honen inguruan? Ni dakidanez ez. Ez, bai, naski, herri galdeketan gutxienez behin aurreko bi saiakeretan eta bai alde egon ziren, bueno, gutxienez behin Baztango Geroa Baiko zinegotziak. Gero ja badakigu Nafarroko parlamentuan bai argi eta garbi Geroa Baik proiektuaren alde dagoela. Baina, bueno, hemen behin Baztanen, bai naski alde egon ziren. Eta oraintxe bertan, naski ezakit niri behin ez naute jauzerra. Peio, akitzeko, igandean, hala ere, ez dakit, mugimenduru zerbait egonen den Baztanen, igandean, azaroaren 20an izan behar zen herri galdeketa, uste dut batzar erekiak deitu dituzuela, ez dakit, han iritzia emateko aukera egonen da, Peio, batzar ereki horietan? Iritzia emateko, bai, printzipioz, bai. Baina ez dago ere zain argi, zertaz gu badazpada, bueno, abokatuei eta galdetuta ondoren, eta beraiek erten digutena da, eguneko egunean ez dakitela ondorioak izanen diren, guk iritzi horiek jasotzen baditugu, edo, eske, ez dakit, sobera fuerte ikusten dut dena, eske, Osea, batzar erekian ere, badago aukera Peio, batzar erekietan galdetuta jendeari, horrek ere izatea bere ondorioak, aukera hori badago. Erran digute, eguneko egunean ez, baina, bueno, bai posible izanen zela. Baina beti ere egon daiteke hor eguneko pixka bat horkota probabilidade horietan, non eta bai ondorioak egotea. Orduan, bueno, hoi guk batzarretan, baita ere, baloratu beharko dugu, baina, bueno, ez dut ongi ikusten, ez, herritarren iritzia ez jasotzea. Horren, bakarren bat, eskezakit ez da. Hau, egoera hau, erabat anormala ikusten dut, ez dut ez da hitzik. Egoera surrealista, nola baitere, Peio hori tokatzen ari zaiona, Baztango alkatei, herrietako alkatei tokatzen ari zaien hau, bueno, sumatzen da hor pixket, haserrea dagoela, nekezia baita ere, erredura, eta harridura baita ere, ez, denetik ez jakitean zer egin, sikiera herritarrei kasu honetan galdetzeko, ea zer iritzi duten, Peio Iriartek erratzen zigun bezala, ja ez dela azkenean erdizen inguruko auzi politiko bat, baizik eta bertze batean bihurtu dela, eta da, ea zein diren Baztandarren ere eskumenak, kasu honetan, sikiera ezin zailako galdetu haien iritzia. Peio Iriarte, Iruritako alkatea, mila esker handiz tartetxo honengatik. Bai, mila esker zuiri. Hauxen izan da dena gaurko Hemen magazinean, bihar ere otsiralean hemen egonen gara, ez badugu beste ondo gehiagirik, asteburua pasa eta hurrengo astean berriz ere. Oraingoz, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.